Para Iker Zubizarreta, Jon Fonbellida, Besaia Estobiza eta Julen Erreketa. Eta, bueno, gara Oxigeno Euskarari 6.000 metroan ere proiektuko partaideak. Behintzat Aiaraldeako partaide batzuk. Proiektuaren benetako helburua zen 12 gazte euskaldun, zonalde ezberdinetakoak, bai iparralde eta Nafarroa kontuan hartuta, eramatea Himalaiara, Serpa herrira, beraiekin bizitzera 10 gazte Serpa, gainontzeko nagusiagoekin bizitzera eta elkar bizitzera hilabete batez. Felipe Uriartek sortu zuen proiektua, eta duela urtebete etorri ziren ikastolara, institutora saltzera, proiektua zelan zijoan eta parte hartzaileen bila. Orduan, egun horretan informazioa jaso eta izena eman genuen, familiarekin hitz egin ostean, eta gero gara urtebete lantzen proiektua ezagutzera eramateko, baita dirua lortzeko proiektu aurrera eraman izateko. Ekintza ezberdinak egin ditugu, bai kamisetak saldu, loteria, gero bertso saio bat egin zen oinatin, kontzertu bat. Nahiko txo lagundu dugu. Azkenean, egin kontuan, ordain ditugula guztira, 60.000 euro ziren, edo horrelako zer. 60.000 bat euroko zen presupostua, 6.000 euro gaztetariko bakoitzak, ordaindu behar zuen. Eta azkenean, egin kontuan, kamisetak saltzen lortu dugula diru hori orokorrean, enpresek ere asko lagundu digute. Enpresak adibidez, bastakit, Laudio aldean, Mekatxa Birri izan da asko lagunduen denda bat, baina enpresak izan gabe ere, denda txikiek ere lagundu digute asko, herriko komertzio txikiek. Baina gehiena, diru gehien lortu du kamisetekin. Orduan jendeak, horrek esan edu, jendeak partaidetza handi bat izan duela. Kamisetak edo non ikusi daitezke. Haiei esker egitsi gara horreino. Hemendik Kanmandurako pase hori nire kasuan edidez, ni pertsonalki joan nintzen apurrat, gustatzen zait leku horietara espektatiba hundirik gabe joatea. Beste bidaiaren batean, esain handia, baina beste bidaiaren batean gertatu zait, espektatibakin joatea, eta azkenean ez izatean nik espero nuen bezalakoa edo decepzionatua bueltatzea. Da hilabeteat Nepalen egon da gero nuen horrela botatu nahi. Orduan, nahiago nuen joan, zer ikusiko nuen, prest, zer ikusteko, ez dakit. Nik behintzat ez neukan ere Ikerrek esan duen bezala halako gauza, ez dakit, ez neukan halako ideia handirik zer zen Katmandu, ez nuen behiratu, ez nuen googleatu zer zen Katmandu. Eta iritsi nintzenean horra, bidaia bera izan zen, ez dakit, ezberdin izan zen niretzat nire lehengo hegazkin bidaia handia zelako. Eta, olako pertzepzio aldaketa bat ja izan zen hasieratik, bidaiatik beratik. Baina, Katmandura iritsi eta munduko beste puntu batean zaude. Beste puntu batean, aberastasunaren neurketa ezberdina den ere, bai. Zari banekien garapen prozesuan dagoen herrialde bazela, eta ideia zen handik ikastea, azkenean hau ere horrela egon da. Eta hortik ikastea eta beste bizitzeko modu bat ezagutzea eta aberastea horregatik. Zeharkaldian izan dira 24 etapa, hirugarren etapan edo batu ginen Serpa gazteekin, eta hortik aurrera haiekin egin dugu bidaia. Eta egiten nuen esan goizetan ibili, leku batetik joan, Serpa gazteekin, eta gero Baskalostean bi orduko klaseak, kultura ezagutzeko, iztegia lantzeko, eta Serpekin harremana sendotzeko. Bidaia hasi ginen Luklara joateko daukazu bi aukera, ez? Hegazkin txiki bat hartu, Katmandutik, 14 plazazko hegazkin bi motor, edo Jiri herritik eta dira 7 egun zoragarri ibiltzen, ez? Gertatzen dena ez geneukan hainbeste egunik, eta, lehenengo 7 Jiritikan ezin dugu bete, ez, ibilbide hori. Beraz, hasi ginen Luklan, 2008 metotan, jende asko ikusi dugu, jende asko trekina egiteko, mendiko turismoa egiteko, jende asko, benetan, ni
Ja duela urte batzuk egon nintzen ja azken aldia eta ikusi dut aldaketa hori, ez? Nahiko garapen ekonomikoa jarraitu du, ez? Zonalde honetan, Solokunbun. Eta bueno, Luklan hasi ginen, ez? Normala denez. Beraz, eta Lukla Paktin da lehenengo etapa laburra, bueno, ez dago aldaparik, paseo bat emoten iaia. Eta gero ja Lukla Paktinetik gora ja Nantxe Bazara aldera, ez? Nantxe da inguruko herria handiena, famatuena, han beti egiten zen merkatu famatu bat tibetarra, gaur egun Tibetik ezin dute pasa, zeren txinatarrek debekatu dute, egin paso hori, joateko merkatura, eta bueno, galdu da ospakizun hori, pena. Eta, bueno, Nantzen aprobetxatu genuen egiteko aklimatazioi lehenengo urratza, Kunde pik dago, Kunde herria gainean eta Kunjun herri gainean. Eta hor, gure lehenengo 4.500 metrozko tontortxo egin genuen, oso ondo, eguraldi ona, ja zerpa gazteekin, danak elkarrekin, eta deskantzatu genuen berriro Nantxe Bazarren, eta ja handik, ja Kunjunetik, Kunjun dago 4.000 metotan iaia, herri zoragarri, Serpa eta mendizale fuerten herria, handik ja ez ginen ja jeitsi edo maila jeitsi, altuera, beraz handik ja gora, eta hasi ginen egiten, gu normalean egiten dugun trekina, eta da, handik ja Kunjun pasatzen dinbotzera txukunera aizlan egiteko, gero aizlanetik Konmala Kunbu Lobutxera, Kalapatar, izan dira, ibilbidean egon dira beti baiaretik baiarera pasatzeko lepo potente bat, lepo handi bat, beti normalean 5.500 metrozko lepoak, Bakoitzaren nintzen, nahiz eta mendi berdin egituzun, ibilbide berdin egituzun, bakoitza dauka bere mendia. Eta bere mendia egiteko era eta bizipena. Ikeretan nik genuen suertea imjatxe egiteko, Island Peak egiteko. Eta Island Peak bada menditxo bat, bada mendia. Eta bada nik abroi bat. Nik adidez godatzen dut psikologikoki, buruarekin erlazionatutako mendi horretan igo nuen mendian, kostata igo nuela. Azkenean egiten genuen ez gauez, 12 ordu bat aldera abiatu ginen mendi egitera, eta gauez da. Eta gauez ez daukazu zuzarena gainontzeko bero iturririk. Eta zure gorputzaren bero iturri horrekin igo bat duzu argitu arte. Eta alde horretatik zaila da, eta puntu batera iritsi ginen, non gutako asko batzen gatu ziren. Jonok esan bezala, edu ginen puntu batera, eta puntu horretan erabakin nuen buelta ematea, horrela jarraitzea, utxagatik ezin horako horrela jarraitu, eta asko epezatu behar ondoren, eta morru handiz, buelta eman daben. Horien zaizen mutzen erabakiaz, baina momentu gogorrak izaidan. Berez, nahiz oso osbera. Ordan, hotzagatik genuen bereziki txarto pasatu, ondo ropa ona jarri nuen, baina lodia galtzerdi berezia eraman genituen semieko egiteko, nota sendoan egeren amatzen, bi termiko, forro polarra, pubeferoa, di eskularropare, arropaldetik ez genukan arazorik. Baina, jonek izan duen bezala, amabiten jaiki eta ordu batak aldera abiatu ginen. Eta nire kasuan adibidez, lorik ez egiteak kalte handiago egiten dit. Gaur harretan ez dut ondo oroitzen, baina 5 ordu guren azpitik genuen lo, lau bat ordu edo, 4 ordu terdi edo, egin genuen lo. Eta, abiatu ginen hasieran ondo, kafe para tardu dituen, eta genuen alazorik izan, baina behin paretara iritsi ginenean, nekea, logura, nik batez ere sentitu dena izan zen, loguraz aparte, Junbarrean genbiltzala aurrekoa mugitzen notatzen duenean esnatu eta mugitzen nintzalago, bai beste sentitu nuen beste gauzat izan zen, aklimatazio falta purtxo bat, oso polita. Zukoki kontuan azkenean goizaldera gauean irtetzen garela, ordu batetan. Ordena ilun da hau izarrak ikus daitezke perfecto, zin jo beto,
ez dute sekula bigarren kanpo bazean bezain ondo ikusi zerua, bezain garbi, baina bestean ere oso ondo ikusi zitekeen. Eta, bueno, paisai horrekin abiatzen duzu zure martxa, edurrezko mendiz inguratuta eta izarrek argituta, zure frontalaz aparte. Eta azkenean behin altura hartzen zabiltzala, goiza sartzen hasten dela, egun sentia ikus dezakezu, mendietatik irtetzen. Horrek ere anima apur bat ematen du, momentuan, ja bertasuna badatorrenaren seinale, apurra gorputza mugitzen hasteko. Eta ondoren ja behin goian zaudela zure helburua beteta ikusten duzunean, hainbeste pertsona atzean utzita gora iristea lortu duzunean, hotzaren gainetik pasatuta, nekearen gainetik, loguraren gainetik, oxigeno faltaren gainetik pasatuta, egia esan da oso ez da egit zela saldu sentsazioa, baina bai, bete egiten zaitu. Gu geneukan harremana, behintzat euskal taldearen artean, hori izan behar da oso kriston izan dela. Horrelako proiektu batetan gauza guztiak ondo aterata, eta gainera kriston bizikidetzarekin, da kriston lagun artean, posgarria da behintzat. Eta behintzat aurrera egitara bultzatzen zaitu. Eta momentu jakin batzuetan, igual bajoia emate dizun, oso ondo dator. Eta horren aldetik oso ondo. Gero, zerpa gazteekin, euki ditugu harreman mota ezberdinak, batzuk izan dira lagun arteak, beste batzuk izan dira ahalik eta gehien ikasteko eta ahalik eta hitz gehien lortzeko taldeak. Eta nik uste dut, hori izan duen momentu baten, nire zedala oberena egingo duen historikirako ahalik eta hizkuntz ezberdinetan, hizkuntz egoera ezberdinetan erabiltzeko, hitzak lortzeko baliabide bat. Azkenean lagun arte bat sortzen balin baduzu, oso ondo dago eta egon dira. Balio bizu lagun arteko edo maitasunaren inguruko hitzak lortzeko. Eta ikasten ari zarenean, balio bizu, abere bat zera ditzen esateko, eta holako hitzak ikasteko. Eta alde horretatik egon dira era ezberdinetako lagun arteak. Nik adibidez ezagutu izan ditut 3 mutil gazteak, eta bakoitza esan mundu bat, nagusienak hitzein gozizun unibertsitateaz, gazteenak hitzein gozizun bere burutazioetaz, eta gazteenak hitzein gozizun txorradetaz. Eta behintzat horregantik ikasi izan dugu asko, eta bastante. Eta nik alde horretatik oso gustora. Nik oso lagun erlazio oso ona Mikmarekin, 17 urteko neska batekin, eta izan ditut oso detaile politak, eta adibidez, jaikanpen gauzela torri izan atzetik eta begia tapagostan atzetik, eta hori izan ditzeko puntu bat erlazioa aurrera eramateko, erlazioa gehiago lantzeko. Ez namen espero erango urbiltasuna, ze oso kultura bastante itxia da, alako urbiltasun espero. Eta nire urtegunean, nahiz eta hiek urtebetetzak ez ospatu, etorri zen eta belarrira zurionak esan ostan. Oso detaile txikiak, baina niretzat oso berezik izan direnak. Eta taldeka ipintzen ginen, eta taldeak xerpak eta euskaldunak, eta hasieran dituen gehiago hiztegia landu, gai baten inguruan hitzak guk ikasi zerberaz, eta hiek euskeraz ikasten zituzten, eta guk lako gauzak, eta gero bestela kulturan inguruan hainbat gai genituen jorratzeko, eta gai horren inguruan galdera egiten eta informazioa biltzen. Orain, gure lehenengo asmoa da dokumental on bat prestatu, ez? Nik uste horretarako Mikel Fernandez izan da egile, ez? Argazki eta bideo egile, Felipe ere bai, nik ere bai egin du nireak, baina izango dire igual, aprobetxagarria ere bai. Baina printzipioz Mikelek egin du kriston lana, ikusi duzue bideo laburrak ze politak, ze ondo egindak diren, beraz nik uste horrekin eta Felipek prestatuko duen gidoiarekin eta daukagu material osoarekin nik uste dokumental ederra atera daiteke eta hortik agian izan daiteke abia puntua ez dakit dirua lortzeko, lehenengo zabaltzeko proiektua, aireatzeko Euskal Herri osoan proiektua eta gero behar bada jarraitzeko
danean ekartzeko zerpak gazteak onak, Bai, mardun gauza bat da, lortu dugun informazio guzti hori, bakoitza lortu dugun informazio ezberdina bateratzen eta jartzen txukun horri batean guztio lortutako sarrera guztiak. Asmoak, dauzkagu asmo ezberdinak, bata hiztegi hori, euskara zerpa hiztegi hori. Nik uste dut badaukagula informazio nahiko euskaldun batek hiztegi hori hartu, irakurri, eta nahi baldin badu aukera izateko zerpa herrira joateko eta moldatzeko. Zerpa hizkuntza ezberdintasun bat dago, behintzat Laudioren egoera euskararekiko da dakiela jende asko, baino ez duela erabiltzen. Hor aldiz irakasten da etxean eta behintzat gazteen artean eta helduekin zerpa hitz egiten da. Daukan egoerak, zerpa hizkuntzak daukan egoeraren txarrena da igual irakasteko zailtasuna. Baina azkenean ahozko transmisio bat da, non guraso pasatzen duten gaztean ari. Eta hori behintzat oso egoera honean dago. Eta gazteen artean erabiltzen da pilo bat, eta ingelesarekin hasten da, eta beste hizkuntzekin hasten da, eta alde horretatik oso sanoa da. Zela hain gutxi izan da, hain pozik bizitzeko gai diren. Edo, irakaspen bat nola izan eta gehiago izan, horren eta pobreagoa gara harinbaren aldetik edo. Ez dakigu konformatzen, izan eta gehiago gehiago nahi dugu. Kulturalki ni adibidez penbarekin hitz egiten ikasi izan dut beraien leialtasunaren ikuspuntua oso estremoa da alde horretatik. Nik ezingo nuke holako leiala izan. Eta ikasi izan dut, zerpa herriak daukan, zerbitzariotasun puntu hori ikasi izan dugu ere bai, edo ikusi izan dugu zerpa herriak helduekiko daukan errespetu hori, eta heldu askok daukaten moldatzeko era, bai gazteekin, gero ere ikusi izan dugu alkoholarekin dauden arazoak, ikusi izan dugu mila gauza ikusiko zenituenak hemendik mugituko ez baldin bagina edo sakonduko ez baldin bagina talde horrekin. Izan zen taldearekin bilduta ikusi gauza batzuk, igual txikiak izan daitezkenak, baina oso sartuak gaudela zerpa kultura. Mendizaitasunaren aldetik ikasiot mendiei errespetu gehiago izaten, gendekona baino gehiago, eta nahiz eta baten zerbait ez lortu, bigarrena lortu aldela, porrotei aurre egiten, eta kulturatik ikasiona da, zelan, ikertzen dauen bezala, hain gutxirekin zoriontzu diren, eta nire ustez ikasiona da lasaiago ibiltzen, gauzak pazientzia sartzen, askoz pazientzia gehiagaz, eta ero zukaten euskuzaltasuna. Beti zehoz ezabatu ezkero, eta nahi ematen zieten, eta ero haiek hartu, eta igual haientzat ez egoen ezer. Eta beti da, urrengoan pentsatzea gugan baino. Niretzat hori oso garrantzitsua izan da. Nik ikasi duana bidai honetan batez ere gazteekin ibili, horrelako trekina eta horrelako igoeretan. Konturatu naiz gazteek daukatela kriston kapazitatea, iaia ez nuke esango infinito, baina oso handia da, eta bakarrik kudeatu behar da kapazitate hori, gestionatu behar da ondo, baina gazteak dira altxor bat orokorrean, eta hori ikasi dut, zela ni hasiera batean zalantza asko nituen, batez ere aklimatazio aldetik, haien erantzuna, normalean beti sortzen dira arazoak, alturean. Eta, sortu dira batzuk, baina nik uste ondo kudeatu dugula, ondo konpondu dugula arazo txiki horiek, eta, Iceland Peakeren kasuan, igual ez normala da, ez asmatzea lehenengoan, porque oso baldintza txarrak eta bortitzak daude, goiz atera, gozaldu, lo gutxi agian, en fin, daude detaile asko. Eta bigarrenean, askoz hobeto kudeatu genuen
guzti horiek, ez? Denon artean, gainera. Beraz, nik ikasi dut hori. Gazte talde batek dauka kriston indarra, eta lan egiten badu batera, atera daiteke gauza asko, etekin asko, etekin asko, eta nik uste hau izan da kasua, segurazki orain ja daukagu lehenengo esperientzia eta urrengoak baldin badaude, seguru izango direla bezain onak eta bezain aberazgarriak,